Beste urte bat amaitzear da, hau ere munduko egoerak markatuta. Jakina, Euskal Herria ere ez da arrotza, eta egoera globalak ere eragiten digu. Dakizuenez, Eusko Alkartasuna beti egonda indarkeriaren aurka, edozein motatakoa izan da ere. Horregatik, Ukrainako gerran zerikusia dutenei bakea lehenbailehen lortzeko elkarrizketa prozesua irekitzeko eskatzen diegu. Etxean, aurten, herritar guztien ongizatea helburu duen itun oso bat proposatu dugu. Asko laburbilduz, aberastasunaren banaketa bidezkoagoa aldarrikatzen dugu, eta horretarako zerga sistemaren, etxebizitzaren prezioaren, gutxieneko soldataren eta osasun politiken eztabaida berehala ireki behar delakoan gaude. Beraz, 2023an erronka sozial, demografiko, ekonomiko eta energetikoarekin jarraituko dugu. Iparralden euskal komunitatea sendotzearekin. Gainera, utzi balitz, urte garrantzitsua da EH Bilduren eta EAJaren artean oso giro polarizatua duten hauteskunde hitzordu ezberdinengatik. Zeinbat herrialdeen aldundiak lortzeko une aproposan gaude. Jar gaitezen horretan buru belarri. Lan handia dugu aurretik eta Euskal Herriarekiko eta Eusko Alkartasunarekiko konpromisoa berresten dugu. Are indartsuago, gure demokrazia edonoren aurrean tinko defendatuko dugu. Eta zuek, gehiengoz, onartutako gure estatutuen arabera antolatzeko dugun eskubidearen alde egiten jarraituko dugu. Irulegiko eskuan, zorioneko irakurtzen denez, egu berrion pasa eta zoriona opa dizkizuet 2023rako urte berrion bezarkada handi bat.